12 familia hasi ginen duela 2 urte, elkartea sortu genunean, eta gaur egun 33-34 familia gaude. Da hori da pixkat gure helburua, umeak rehabilitatzea eta familiei harrera egitea, laguntzea. Hemen badaudela behaiek bezalako familia gehiago eta bide batez bai gure egoera zabaltzea, normaltasun batean sartzea. Egun osoko egitaraua, goizean goizetik, Markel eta Markel bezalakoei laguntzeko jaigiroan, baina elkartasuna adierazteko. Beraz, urriaren 11ean ezin duzu eutxik egin. Zatozte guztiok Hernanira. Zai gaituzue!